Kaixo artistak, hona gatoz, 59. igarkizunarekin. Buf, txoritxo batek esan dit, iaia denak asmatu dituzuela, zorionak. Bada, hemen animalia bat daukagu. Ondo pentsatu. Zer dela eta zer dela hor non dabilen etxea sorbaldan duela? Pentsatu animalia bat. Zer dela eta zer dela hor non dabilen etxea sorbaldan duela? Zein da? Barraskilloa, oso ondo asmatu duzu, ezta? Beitu zein polita. Hemen daukagu. Beno, zuei gustatzea espero dut, beste bat arte.